Bueno, arratsalde on guztioi, eta ongi etorri Zarautzaren 10. urteurrena ospatzeko prestatu dugun ekitaldi berezira. Gaurko ekitaldian, 10 urte hauetan zehar, gurekin egon zareten guztioi eskerrak eman nahi dizkizuegu. Gaurko ekitaldia, elkartzeko eta eskerrak emateko ekitaldia izango da. Eta arrazoi horregatik, gaur ez dugu gonbidatu bakar bat izango. Baizik eta gaur, 10 urte hauetan zehar, gurekin egon diren zenbait lagun eta kolaboratzaileen parte hartzea izango dugu. Gonbidatu batzuk hemen daude gurekin, baina beste batzuk ezin izan dira etorri. Hala ere, beraien parte hartzea izango dugu virtualki pantailaren atzean. Queríamos agradecer a todos los que habéis hecho que Zarautzon sea una realidad y haya cumplido 10 años. Este es un acto especial, es un acto de celebración, de agradecimiento y de reencuentro. Por ese motivo, hoy no habrá un solo ponente, sino que hoy tendremos la oportunidad de escuchar a varios amigos y colaboradores de Zarautzon. Ekitaldia gutxi gorabehera ordu eta erdikoa izango da, eta lehenik eta behin gure lehendakariak, Ana Belén Juaristik, ekitaldiari irekiera emango dio. Después pasaremos a escuchar los testimonios de 4 colaboradores que hoy no han podido estar con nosotros, pero que muy amablemente nos han grabado unos pequeños vídeos. Miren Altuna, Carlos Briones, Ula Iruretagoiena y Fernando Valladares. También tendremos el honor, y esta vez en persona y en carne y hueso, de escuchar a Daniel Zulaika. Honen ondoren, Zarautzaren izan ditugun ohorezko bazkideak gogoratuko ditugu, eta ohorezko bazkide berriak izendatuko ditugu. Ana Galarraga eta Felix Zubia, hain zuzen ere. Mila esker bioi, gaur hemen egotagatik eta gure izendapena onartzagatik. Gure lagun Andu Lertxundi ere gaur gurekin egongo da. Andu Lertxundik ekitaldiko hitzaldi nagusia emango du. Hitzaldia gutxi gorabehera 30 minutukoa izango da, eta hitzaldia eta gero zenbait galdera egiteko aukera izango duzue. Andu Lertxundi impartirá la conferencia principal del día de hoy. La conferencia durará aproximadamente 30 minutos y después tendréis la oportunidad de hacer algunas preguntas. Bukatzeko, ekitaldiari itxiera, Juan Ignacio Pérezek emango dio. Juan Ignacio Pérez bi aldiz egon da gurekin. El acto lo cerrará el consejero de Ciencia, Universidades e Innovación, Juan Ignacio Pérez. Mila esker, Juan Ignacio, gaur gurekin egotagatik ohore bat da. Bueno, besterik gabe, has gaitezen ekitaldiaren hasierarekin. Esan bezala, lehenik eta behin gure gaur egungo lehendakariak, Ana Belén Juaristik, ekitaldiari irekiera emango dio. Ana Belén, mesedez. Ospakizuna, elkarrikustea, eskerrona eta etorkizunari begirada lasai. Zarautzonek 10 urteurrena zuen adierazten dute. Ondo egindako lana eskertzea eta errekonozimentu funtsiezkoa dira bizitzarako arlo guztiek. Pertsone eta erakundeen bizitzaren parte izan diren pertsona berriz elkarteak indartzen dute gure asmoak. Sarri, ahazten zaigu eskerrak ematea, baina gaur ozenki publiko egin nahi dugu, gure ametsa errealitate bihurtzen protagonista izan zareten guztioi. Gure mugez jabetua, baina Zarautz integratutakoa eta gizartearrago bat lortzeko proiektu honetan sinistu duzuten indarrarekin elkarrekin partekatzea deitzen zaituztegu. Batzuek ametzen genuen Zarautzon guztion artea jarraitzeko asmoz. Ongi etorri eta eskerrik asko. Celebración, reencuentro, agradecimiento y mirada serena al futuro. Resumen el sentido del 10º aniversario de Zarautzon. La satisfacción por el trabajo bien hecho y el reconocimiento son esenciales en todos los órdenes de la vida y en nuestra asociación también. Estamos muy contentos por encontrarnos con las personas que han formado parte de nuestras actividades,
personas que pertenecen a instituciones amigas. Esto siempre une y refuerza proyectos. También queremos que esto se incluya en nuestra celebración. A veces se nos olvida agradecer, hacerlo público con fuerza, dirigiendo la palabra a cuantos hemos sido protagonistas de un sueño que ha ido haciéndose realidad. Recibid nuestro agradecimiento. Y voy a nombrar alguno de estos que hemos tenido cerca durante estos años. Zarauzko Udala, Kultura, Turismo eta Ogintzaitza Departamentoa, Nire Streaming, que ha estado desde el principio grabándonos y proyectando en streaming nuestras conferencias, difundiéndolas. Día, Ayuda en Carretera, con la que colaboramos y compartimos local y cosas. Ánfora, Estrategia de Comunicación, que cuida nuestra web. Eta orain, gurekin pertsonan egon ezin diren lau kolaboratzaileen bideok ikusiko ditugu. Miren Altuna, Carlos Briones, Ule Iruretagoiena eta Fernando Valladares. Esan beharra daukagu oso eskertua gaudela beraien ekarpenengatik. A continuación, pasaremos a la reproducción de los vídeos que nos han preparado 4 colaboradores que hoy no han podido estar con nosotros aquí. 3 de ellos estuvieron con nosotros en el 2023. Miren Altuna hablándonos del Alzheimer. Carlos Briones hablándonos del origen de la vida. Y Ula Iruretagoiena en el evento Zarautz Zientziaz Blai hablándonos sobre los retos de la sostenibilidad y los pueblos y las ciudades. Por último, Fernando Valladares estuvo con nosotros el pasado marzo hablándonos de los desafíos, zancadillas y motivaciones para arreglar el mundo. Por favor, cuando podáis pasar a la reproducción de los vídeos. Kaixo denei, ni Miren Altuna Azkargorta naiz, zarauztar neurologo eta ikerlaria, nire ikerketa esparrua Alzheimerra eta gainerako narriadura kognitiboa eragiten duten gaitzak dira, eta ikaragarrizko plazerra izan zen niretzat zarautzon bitartez nire eguneroko lana, nire herritarrei azaldu ahal izatea. Beraiek gabe etzen posible izango hainbat eta hainbat jenderi iritsi ahal izana, nire mezuarekin, eta azken finean beraiek ere zailago izan zuten gaur egun Alzheimerra eta gainerako antzeko gaitzen inguruan egon diren aurrera pausoak modu ulergarri batean eta azken finean modu fidagarri batean entzun ahal izatea. Nire ikuspuntutik zarautzonekin egindako prozesu guztia oso erraza izan zen, bai beraiekin izandako lehen kontaktua, zein gero hitzaldiaren divulgazioa eta guztiz gomendagarria edo zein ikerlari, zein kultura sortzailerentzat. Nik uste era berean herritarrentzat ere baikorra dela, horrelako egitasmo bat izatea ez da, izan ere zientzia eta kultura hurbiltzen digutelako, eta are gehiago, batez ere gertukoak garenak sustatzen gaituztelako, honela hobeto ulertzen dugulako gure auzokideek zer egiten dugun eta askotan ez bakarrik atzerrian zer dagoen, baizik eta gertutasunean zer dagoen ikusi genezake. Zentzu horretan, benetan baikorra da, eta herritartasun identitatea sustatzen digu zarauztarrei, eta baita inguruko herritakoak ere gerturatzea dakarkigu, eta ez dena hiriburuetan zentralizatzera. Etorkizunari begira modu berean jarraitzea animatzen zaituztet, eta baita ere beraien deia jaso ezkero, edozein ikerlari edo edozein kultur sortzaile animatu zaitezte joatera. Kontu bakarra esatearren, etorkizunari begira, kultura eta zientziaren baitan euskaraz gehiago sustatzearen aldeko apostu egitea eskatuko nieke. Baina, modu berean jarraitu ezkero ere, mila esker eta animo hurrengo beste urte guztietarako ere. Eskerrik asko. Zarautz lurraldea, kantauri eta jakintzari aurrez begira jarria. Zarautzon, itsasmendikate artean, txikitasunetik zabal ekinez. Eta esfortzuaren errekonpentsa, 10 urte, gure txaloa eta gaurko festa. 2023ko azaroan, arkitektura eta hiriaren etorkizunaren erronkak konpartitzeko etorri nintzen modelo aretora. Antzoki honen tamaina, ez oso handia eta ez oso txikia, eta bere kurba goxoak gogoratzen ditut. Espazio honetan entzun dira algarak, tristurak eta unkitzeak, eta batez ere kulturaren estenaleku izan da. Eta bizipen eta esnarketa geruza horiek bere arkitekturan txertatuak sentitzea posible da. Egun hartan, Zarautzonek atzerrian eta gertu bizi diren arkitekto gazte belaunaldi baten kide batzuk gonbidatu zituen. Eta arkitekto hauek badute sentsibilitate berezi bat hiriaz pentsatzeko eta irudikatzeko.
eta beraiekin esan genuen, hiria lurraren gainean eta azpialdean gertatzen denarekin loturan dagoela. Eta hitz bat ikasi genuen, ekosistema urbanoa. Energia, elikadura, mugitzeko moduak, hondakinen kudeaketa eta etxebizitza, denak lurraldearen orekan eraikitzeko aldarria egin genuen. Ze hiria jakintza sistema holistiko baten espazioratze bat da. Bizidunen arteko harremanak bizigarriak egiteko. Eta ehundura holistiko horren parte, modelo aretoa, Zarautzon eta zarautzontarren lagun oro. Hola a todos, soy Carlos Briones, investigador científico del CSIC, el Consejo Superior de Investigaciones Científicas, en el Centro de Astrobiología, que es un centro mixto entre el CSIC y el INTA, el Instituto Nacional de Técnica Aeroespacial. También pertenecemos al programa de astrobiología de la NASA. Bueno, además de mi trabajo en investigación, en el día a día de mi laboratorio, me dedico a la divulgación científica y soy escritor también. Bueno, el motivo por el que me pongo en contacto con vosotros y os mando este pequeño vídeo es felicitaros, daros la enhorabuena y mi más cálida y sincera felicitación por el aniversario que estáis celebrando. Creo que la iniciativa de Zarautzon es fantástica, está muy bien diseñada y se desarrolla perfectamente por todo lo que he ido conociendo. Tuve ocasión de acercarme a ella en diciembre de 2023 cuando fue invitado a dar una charla allí a vuestro maravilloso Zarautz. Y pude conocer cómo realmente se está consiguiendo lo que estaba previsto, ¿no? cuando surgió este proyecto. Acercar la ciencia, la tecnología, lo que se está haciendo en los laboratorios de investigación, en las universidades, la punta de lanza del conocimiento, acercarla a la sociedad, en este caso a los habitantes de Zarautz y de su entorno. Y además hacerlo de una manera cercana, amable. Tuve ocasión de comprobarlo en Modelo Aretoa, dando una charla en este caso sobre el origen de la vida, sobre lo que sabemos sobre la transición entre la química y la biología, un proceso que debió ocurrir hace unos 4.000 millones de años y del que cada vez tenemos más piezas en un puzzle complicado, pero que realmente resulta fascinante porque además puede haber ocurrido en otros lugares, es decir, podemos no estar solos en el universo. Bueno, esto hizo que surgieran muchas preguntas entre el público. Estuvimos un buen rato hablando, tertuliando, conversando con todos vosotros y la verdad es que para mí fue un placer, como lo fue, conocer más en profundidad Zarautz, aunque ya había estado, pasear junto al mar y disfrutar de una agradable cena con los organizadores, es decir, no se puede pedir más. Muchas felicidades, seguid adelante y todo mi cariño. Es para mí un placer, realmente un placer, felicitar el 10º cumpleaños, el 10º aniversario de un proyecto tan inusual y tan necesario como Zarautzon. Un proyecto que ha aunado voluntades, que ha juntado ponentes, talleres, conferencias durante estos 10 años para remover conciencias, para hacernos entender lo que pasa y lo que no pasa, lo que debería pasar en una democracia muchas veces oxidada, insuficiente, analizando miradas y proyectos, personas e ideas. Zarautzon ha hecho realidad algo tan necesario como hablar de los límites de la libertad, hablar de la convivencia, hablar de todas estas piezas que nos hacen a todos, ciudadanos y ciudadanas, críticos y conscientes en unos momentos en los que cuecen habas, que diríamos. Este año tuve oportunidad de conocer Zarautz, pero sobre todo Zarautzon. Soy Fernando Valladares, científico del CSIC, profesor de Ecología de la Universidad Rey Juan Carlos, y desde que conocí Zarautzon creo que soy un poco mejor persona. Felicidades a todos y todas los que han hecho posible este maravilloso proyecto. Larga vida a Zarautzon y a todo el ecosistema que lo rodea. Bueno, bideo polita buen ondoren, orain bai gurekin pertsonan dagoen beste kolaboratzaile baten hitzak entzungo ditugu. Daniel Zulaika hain zuzen ere. Daniel Zulaika estuvo con nosotros en el 2019, con motivo del 500 aniversario de la Vuelta al Mundo, con su magnífico trabajo sobre Elcano. Hay que destacar que su conferencia es una de las más vistas en nuestro canal de YouTube. Daniel mesedez, igo estenatokira. Arratsaldeon,
Aurrena eskerrak eman nahi dizkiet Zarauzon, Ana Belén, Jose Mari Larramendi eta bere taldeari gaur hemen hitz egiteko gonbidatzeagatik. 10 urte asko dira, zorionak. Nunca he estado de acuerdo con la frase de que cualquier tiempo pasado fue mejor. Más bien al contrario. Yo creo que globalmente nunca a lo largo de nuestra historia hemos dispuesto de tanto bienestar y se han producido unos cambios tan gigantescos. Si echamos la vista atrás a estos 2 últimos decenios, podemos ver la transformación que se ha producido en el concepto de la mujer, el concepto de la lucha de la mujer para equipararse al del hombre, algo absolutamente inédito en la historia de la humanidad, como lo fue en la década de los 80 y de los 90 la lucha del colectivo gay. En el campo de la salud, gracias a los avances científicos y a los cambios de hábitos, disfrutamos de una vida más larga y de una vida mejor, hasta el punto de que yo creo que estamos a punto de morir de éxito, y si no, preguntémosle a Osakidetza y a los servicios sociales los tremendos problemas que tienen para mantener esta situación. Sin embargo, ¿cuál es la percepción que tenemos nosotros de nuestra sociedad? ¿Qué es lo que nos transmiten las redes sociales, los medios de comunicación? Pues la verdad es que toda esta percepción está muy influenciada por el modelo Sálvame Deluxe y Donald Trump. Es un modelo que nos transmite fundamentalmente bronca, hiperactuación, medias mentiras o mentiras completas. La verdad es que cuando se habla de los políticos, pues fundamentalmente se habla para decir que son corruptos y que la verdad es que son unos incompetentes. Nadie habla de los miles de concejales que están en nuestros pueblos dedicando su tiempo y sus esfuerzos a sus vecinos y a su comunidad. Cuando hablamos de los adolescentes, hablamos de los móviles. Los móviles que, como leía el otro día en un periódico, son una droga, es la heroína de los años 80 trasladada a los 2020. Nadie habla de todas esas personas, y aquí cerca tenemos el Club Deportivo, en el que muchísimas personas estimulan, animan, ayudan a hacer deporte a nuestros hijos, a nuestras hijas, a nuestros nietos, a nuestras nietas, para que hagan ese tránsito de la niñez a ser adulto, a veces en esa situación complicada que es la adolescencia. Todo esto de las redes sociales, la mayoría de nosotros la vemos como lo que es, un espectáculo, y bastante malo, por cierto. Pero hay en nuestra sociedad... ¿Perdón? ¡Qué susto! En nuestra sociedad hay personas pues, que lo están pasando mal. Yo he dicho que globalmente pues, estamos como nunca en la historia, pero en la realidad pues, lo están pasando mal. Son personas que pues, están frustradas por 1000 circunstancias, son personas algunas que están desesperadas, y eso desde que vivíamos en las cavernas, el que tiene el poder o el que quiere alcanzar el poder lo conoce muy bien y sabe cuáles son los resortes para hacerse y mantenerse en el poder, ¿no? Y fundamentalmente yo creo que hay 2 cosas. La primera es las soluciones mágicas. Vótame y yo te solucionaré este problema complejo, dificultoso, te lo resuelvo en un mes. Eso lo puedes creer o no lo puedes creer. Pero la segunda es mucho más peligrosa y es mucho más grave, que es la búsqueda de los culpables. Hay que buscar a un culpable para que toda esa frustración de la sociedad vaya hacia alguien, claro, no vaya al poderoso. La verdad es que este papel lo han tenido durante muchos siglos los judíos que ahora hacen precisamente lo mismo que les han hecho a ellos, que están haciendo lo mismo, pero han sido aquellos que han pagado el pato. Y hoy en día, pues los inmigrantes están teniendo también un papel, pues eso, de culpables de muchas cosas que pasan, ¿no? Me vais a dejar contar una historia que a mí, bien conocida, pero que a mí realmente me ha llamado la atención, que es una metáfora. Ya desde el comienzo de nuestra civilización, bueno, los seres humanos siempre nos hemos preguntado
el porqué del dolor, no entendemos por qué el dolor, por qué la muerte, por qué el sufrimiento, por qué las guerras. Es algo que nos preguntamos, ¿no? No solo quiénes somos, de dónde venimos y a dónde vamos, sino todas estas cosas como más concretas. Y al comienzo de nuestra civilización pues hubo unos señores que escribieron la Biblia en la cual pues contaron una metáfora que tuvo unas consecuencias pues catastróficas. Nosotros, la humanidad, vivía en un paraíso en el que no había guerras, no había sufrimiento, no había... pues vivíamos en la felicidad completa, pero un día pues Eva comió la manzana, se la pasó a Adán y les echaron de allí, con lo cual empezó todo esto. En ese mismo momento se convierte a la mujer en culpable de todo el sufrimiento de que se ha producido en el mundo. Con esto no quiero decir que la violencia que se ha generado a lo largo de todos estos siglos contra la mujer, su origen haya sido ese, ¿no? Porque en África, en Oceanía, que no sabían lo que era la Biblia, pues también la violencia contra la mujer era muy importante. Pero no cabe duda de que esa metáfora supuso un poco la excusa, la justificación de la violencia de la mujer, de la violencia contra la mujer, que realmente ha llegado prácticamente pues hasta nuestros días, ¿no? ¿Y yo por qué os cuento estas historias? Pues para poner en valor lo que ha hecho Zarauzón a lo largo de estos 10 años. Aquí, en esta sala o en otras, hemos asistido a temas interesantes, temas apasionantes, en los cuales pues, yo quiero destacar pues, los dos aspectos que han tenido, ¿no? Este análisis. En primer lugar, que ha sido un análisis riguroso y ante situaciones concretas. Zarauzón y sus conferenciantes nunca nos han dado, ante problemas complejos, unas soluciones fáciles, rápidas y baratas. No, esto es para los populismos. Esto en Zarauzón no entra. Y en la forma, pues ha sido el cuidado más exquisito en los razonamientos, en el respeto a los demás. Por tanto, pues Zarauzón está en las antípodas de lo que son los populismos, de lo que es todo lo que hemos explicado. El populismo lo único que trae pues son confrontación, trae crispación y trae, ya hemos visto, la búsqueda de unos culpables a los cuales hay que machacar de forma inmisericordia. Zarauzón fundamentalmente lo que hace es aportar cosas y de esta forma nosotros estamos creciendo como personas y como sociedad. Zorionak berriz, beste 10 urte pasa ondoren, hemen bertan ikusiko gara eta mila esker. Mila esker, Daniel. Zoragarria benetan hitzaldia. Bueno, pues de acuerdo con el artículo 28 del capítulo 3 de los estatutos de la asociación, en el 2021 la Junta Directiva de Zarauzón nombró como socios de honor a Arantxa Bernal, Ramón Ignacio Serras, Celina Gorostizagoiza y Juanjo Álvarez. Este nombramiento fue designado debido a su contribución en el conocimiento y difusión de Zarauzón, su valiosa participación en nuestros eventos, haciendo que Zarauzón gane un nombre y una reputación, y porque comparten nuestros valores del impulso a la ciudadanía activa, el crecimiento de las personas y el fomento del bienestar de los ciudadanos de Zarautz y su alrededor. Irizpide berdinak jarraituz, aurten, 2024 urtean, bi ohorezko bazkide berri izendatu ditugu. Ana Galarraga eta Felix Zubia. Mila esker bioi berriz ere, gure izendapena onartzeagatik eta gaur hemen gurekin egoteagatik. Lehenik eta behin, Ane Bustuinduik, Ana Galarraga aurkeztuko digu. Eta gero, Ana Galarragaren hitzak entzuteko aukera izango dugu. Ane eta Ana, mesedez, igozten atokira. Arratsaldeon, Ana aurkeztuko dut, gure prestatu dugun erara. Ana Galarraga aiestaran, bi abizenak esaten ditut, zeren amarena ere garrantzizkoa delako, uste dugu, bera ere ama izan da, bere seme alabak zure abizena ere eramatea harrotasunez. Zarauztarra, petoa. Herriko bizitzarekin asko eta sakon konprometitua emakumea da. Pagoetako mendielkarteko kidea, izan da, edo da, betidanik aspalditik parkatu, baina ez bakarrik hori baizik batzordetik kidea izan da, horrek esan nahi du lana egin duela. Esan digute, bai, nolakoa zinen mendirteretan, beti aurretik, energiaz beterik besteak jarraitu ezinek. Hortik aparte, Alproja antzerki taldeko kidea izan da ere, bai, urte desientetan.
Ikasita albaitaritza, baina bukatu bezain pronto elikadura interesatu zitzaion, animaliena ikasi ondoren, eta horrela Gasteizen elikagaien zientzia eta teknologia ikasketak burutu zenituen. Hortik nolabait hasi zinen zientzia eta teknologia mundura gerturatzen. 2001 Elhuyarreko beka bat lortu zenuen, eta orduan aukera sortu zitzaizun ikasitakoa kazetaritzarekin uztartzeko. Lan hura amaitu ondoren bertan geratzea eskaini zioten eta handikona Elhuyarreko kidea zara, zientzia, komunikazioa eta divulgazio referentea bihurturik. Zientziaren divulgazioa lanbideaz gain uste dugu zure pasiotako bat da ere. Divulgazioa hori zabaltzen den modua eta zabaltzen den hizkuntzan ere inporta zaizu asko. Ez edozein modutan eta ez edozein hizkuntzan. Ana, ezuk euskera maite duzu eta hortik ulertzen da euskerazko ekoizpen idatziarekin eta ikusentzunezkoekin duzun konpromisoa. Ez edozein modutan, esan dudanean, azaldu nahi dugu nola kontatzen dira eta zein ikuspuntotik kontatzen dira gauzak zuretzat garrantzizkoa da ere. Zure kasuan, ikuspegi feminista da norabidea, zientzia feminista aldarrikatzen duzu zure proiektuetan. Hildo horretan, uin ultramorea alaitz otsoa deribe Zarauztarrarekin batera egiten duen podcasta entzutera animatzen zaituztegu. Idazketaz da zuretzat klabea divulgazioa egiteko, eta esan dezakegu hitzak zabaltzeko gaur egun bizigaren garaietako aukera guztiak lantzen dituzuela. Liburuak, webguneak, podcastak, tailerrak, irratsaioak, telebista, mikrobideoak, ekitaldi publikoak, horietan guztietan lan egiten duzu eta era guztientzako edukiak sortzen dituzu. Naiz eta uste dugu esan behar ume eta gazte direla gehien edo asko behintzat interesatzen zaizun gizataldea. Hor zure pertsonaia Marika Lambre eta zure ipuinak eta atera berria. Hori guztia proiektu asko eta lan asko suposatzen du, baina zu mendian bezala energiaz beterik aurrera zoaz beldurri gabe. Ana, zure pertsonalitatea indartsua da. Beti jakin minez eta zientzia gizarteratzearen buru belarriz eta hori da batez ere nahi geniona eskertu Zarautzon aldetik ohorezko bazkidea izateko zure pertsona egokia zela pentsatu genuenean. Euskararekin duzun konpromisoa ere aipatzekoa da, guretzat garrantzizkoa, eta azkenik beti zuregana jo dugunean han egon zarelako guri laguntzeko prest. Ana, eskertzen dizugu, bihotzez, gure izendapen xume hau onartu duzulako, gaur gurekin zaudelako, bezarkada estu bat eta espero dugu Zarautzaneko bidelagun izaten jarraituko duzula. Mila bila esker. Minutotxo bat, hau da pizken nolabait prestatu dugun gogorazpena, hau Open Laben Zarautzen sortu zen laborategi gure ere laguntzarekin, eginda antxe 3D impresiora batekin, eta sin más emateko beraiek. Oso polita, eskerrik asko. Jose zango, dut eskerrik asko hain hitz politak eta esateagatik eta ohorezko kide izendatzeagatik. Seguru badaula jende pila bat baino askoz gehiago merezi duena, baina bada pozgarria egotia hemen horlako konpainia noblean eta gainera, Zarautz honen lelua hortxe jartzen du, ezta? Kontzientzia sortzeko zientzia. Eta horrekin guztiz bat egiten dut, beak esan duen bezala, zientzia gizarteratzea bada batetik nire lana, nire lanbidea, baina bestetik baita da nire pasioa, komentzimendu osoz egiten dudalako. Uste osua daukat, baina benetan komentzitutan nago, kultura daukan gizarte bat demokratikoagoa, berdinzaleagoa dela, eta kulturaren barruan, kultura zientifikoa ere funtsezkoa da. Ez dut sinisten eta zuek ere ez, dikotomia horietan letrak eta zientziak. Kultura jasoa eta herri kultura. Leno Felixekin komentatzen, pixka zerri buruz hitz egingo genuen, edo, bertso bat eskatu diot, orduan ja, lapurtuko diot tartetxo hau, herri kulturaren adibide asko eta asko ematia dauzkagu, baina zenbat ingeniari dauden baserrietan eta urrutira jungabe, gure aitak baserrian labadora bat jarri zuen errotako urarekin eta martxan. Eta,
hori da jakintzaren eta ezagutzaren balioa eta benetan barneratuta izatea. Eta hori da bilatzen duena Zarautz-honek ere, ez da? Balioa ematea ezagutzari, era guztietako ezagutzari, eta alde horretatik kultura zientifikoa ere beharrezkoa ikusten dugu, leheno aipatu duten bezala, erronka handia dauzkagulako. Eta Daniel Zulaikak oso ondo esplikatu ditu gainera. Erronka batzuk ematen du bakarrik zientziaren eskutan daudela, energia trantsizioa edo gaixotasun orain sendaezinak diren horiei irtenbidea ematea edo mugikortasuna, baina ez dago zientzia onik eta irtenbiderik benetan kontuan hartzen ez badira gizartea, etika, filosofia, eta horregatik dain importantea. Are gehiago, garai hauetan, bilatzen, interes asko daudela polarizazio hori sortzeko, egia eta gezurra nahazteko, horretarako oso tresna altxua daude, betitik izan da hori, berak esan duen bezala, ezta? Botere dunek erabili dute ezjakintasuna eta beldurra, hain justu, boterean jarraitzeko. Eta horretan, txalotzekoa da Zarautz-honek egiten duen lana, gainera 10 urtez, orduan zoriontzekoa eta horretan jarraitzeko indarra emango die pentsatzen dut gaurko egunak eta horrelako ospakizunek, ez da? Eta, guztiz bat horrekin. Eta horrekin bezain beste, lan hori euskeraz egitaren beharra, hanek aipatu duen bezala. Zergatik, esan du, maite dudalako, nire hizkuntza dalako. Ruper Ordorika, bestela ere miresten dut, baina badauka esaldi bat oso ona esan hori nertzako gordeko dut. Askotan galdetzen digute, edo zeini, jendaurrean lana egiten duen, zergatik euskeraz. Gaztelania zingo bazenu askoz jende gehiago honen gana iritsiko zineke, baita txineraz eginda, are gehiago, ez da, baina? Ruperrek erantzun zuen, Shakirak hautazko hizkuntzan egiten duen bezala egiten dut nik euskeraz. Eta oain dela gutxi, berriro galdetu zioten eta Shakiraren ordez Beyoncé esan zuen. Orduan nik, Shakirak, Beyoncék eta Ruperrek bezala aukeratutako hizkuntzan egiten duen lana. Eta ez lana bakarrik, bizire bai. Ta lanean, uste dut, garrantzitsua dela, komunikazio tresna ahalik eta ondoen menperatzea. Aitortu beharra daukat, euskeraz menperatzen dudala ondoen, gaztelaniaz baino asko hobeto. Orduan eraginkorragoa naiz. Baina horretaz gain nik nire burua ere zintzoago sentitzen dut eta uste sinesgarritasun handiago ematen diola. Orduan nire komunitateari zornatzaio zuentzat egiten den lana eta horregatik egiten dut euskeraz. Baita jarrera etikoagatik ere. Hizkuntza txikiagotu batekoak gara. Eta gure erantzunkizuna ere bada horri eustea eta katebegi izatea. Eta katebegi izate horretan, baita Luiarren garbi ikusten dut, ardura hori ere badaukadala. Azken finean, gogora etortzen zait, Joserra Etxebarriak nola erantzun zion Adolfo Suarezek esan zuenian, euskerak ez zuela balio fisika nuklearraz hitz egiteko, ark esan zion, fizika nuklearraz hitz egiteko, 2 gauza jakin behar dira bakarrik. Euskeraz eta fizika nuklearra. Eta nik, bietatik dakit. Eta horrela egin zuen, lehenengo tesi arlo horretan, euskeraz, ez da? Uin ultramoreak, gravitazio uinak, Uin ultramoreak podcasta, entzun. Gravitazio uinak aurkitu zituztenian, lehenengo aldiz detektatu zituztenian, horren berri ingelesez jakin genuen mundu osoak, eta guk gaztelaniaz eta frantsesez bezain azkar eman genuen euskeraz horren ordaina eta horren azalpena. Neurri batean arro egotekoa da, baina batez ere hori katebegi sentimendu hori. Horregatik, maite dudalako nire hizkuntza, horretan trebatutan nagoelako eta sinesgarritasun handiagoa daukadalako. Jarrera etikoa bakarra delako eta gainera katebegi naizelako egiten dut zientziaren gizarteratzea euskeraz. Eta nola horretarako aukera ematen didan, besteak beste Zarautz-honek, eskerrik asko, nik nahi deten hori egiteko aukera emateagatik eta eskerrik asko zuei danoi, noski. Eskerrik asko, Ana. Oraingoan, Jose Mari Larramendik Felix Zubia aurkeztuko digu, eta gero Felixen hitzak entzuteko aukera izango dugu. Jose Mari eta Felix, mesedez, igo estenatokira.
Arratsaldeon guztioi eta ongi etorriak. Felix Zubia Olaskoaga. Kurrikuluna simple eta laburra izan daiteke. Medikuntzan eta kirurgian lizentziatua 1998an. Eta doktoretza 2009an. Biak EHUn. Medikuntza intensiboan espezialista. Donostia Unibertsitate Ospitaleko zaintza intensiboetako unitatean lan egiten du 2004 urtetik honea. EHUko Medikuntza eta Erizaintza Fakultateko irakasle elkartua 2007tik aurrera. Bere jarduera gehiena arlo klinikoan egiten du, zainketa intensiboetako unitatean. Baina 6 doktoradutza tesiak zuzendu ditu eta hainbat kongresutan parte hartu. Hedabideetan kolaboratzaile oso ezaguna da. Euskal Irratia, Argia, Luiar, Euskadi Irratiko Osasun Etxea saioaren aurkezlea 12 urtez, Arantxa Arzarekin batera. Gurutze Gorriko instruktorea baita ere. Jazta, punto. Baina goazen guzti horren atzean, ondoan edo azpian zein nor dagoen. Orain sekretutxu batzuek, Felix. Itziar, Felix eta Izpea, 3 anai arreben erdikoa. Hometan jatun ona omentzen, eta ez nikirkerian ibiltzen den horietakoa. Eskolan ikasle ona, apuntiak lagunei erregalatzen zuen horietakoa. Txikitandik medikuntza gustatzen zitzaion, eta Martija Zarauztar irakasleak esan ohi zuen hori mediku egiten bada, neure medikua nahi dut. Bere eskola lagun batek dioenez, EBB garaian konturatu nintzen Felix etzela garai horietan enpolloi deitzen genion horietakoa. Berezko argitasuna erakusten zuen, problema konplexuak askatzeko zuen gaitasuna. Horta, bere habilidade hortaz konturatu ginen. Benetan gorrotatzera iritsi zintezken tipo horietakoa. Ikasle ona, txintxoa, jatorra humila, eskerrak etzuela kirolerako trebetasun berezirik. Eta ezen gelako guapoena. Bestela, ezin gorrotagarriagoa zitekeen. Inbidia hutsa. Gaur etzaigu arraroa suertatzen gimnasioetan ikusten ditugun nerabeak. Baina garaietan bai. Eta momentu baten, bera beti bezain zorrotz, kulturismoa sakondu eta gorputzeko gilar guztiak banan izendatzen zizkigun. Felixek 3 ardatz baditu bere bizitzan, gutxienez. Medikuntza, biztanda, baina gaixoekin, personekin egoten da, horietako medikua. Euskara, bertsogintzan bere kasa hasi zen, eta bertso eskolako maisu ere izan zen. Alor horietan hainbat publikazio hor daude testigu. Ricardo Arregi, kazetaritza saria jaso zuen 2020an. Hermes aldizkariak 2021an zenbaki berezi bat monografiko bat dedikatu zion euskera bide gurutzean izenburuarekin. Eta hor, ale hortan, badago lan oso interesgarri bat medikuntza eta euskerari buruz. Aitor Montes, Jon Zarate eta Felixek sinatzen duten lan bat. Familia, Susana, Jon eta Olatz. Amari katalanez eta aitari euskaraz aritzen zaie. Biek
bi hizkuntzetan aritzen dira. Eta familiako beste kide bat ere badute, Elkia, bere txalupa. Denbora librerik duenean, eta itsasoa bare dagoenean, bere seme alabekin, Jon eta Olatz, bere ala Zumaiara joan, eta itsasora ateratzen dira. Arrainetara, bai. Baina elkar ondo ezagutzen direnez, bakoitzak bere bideari jarraitzen omen. Ez dirala txalupara sartzen alegia. Barkatu. Realeko bazkide eta forofoa. Beti bere laguntza luzatzeko prest dagoena. Edo zertan. Edo noiz. Eta hori Zarautzonek ondo daki. Horregatik, eskerrik asko feliz, eta gaur gure izendapen honen oroitzapene. Zarauztar batzuek egindako eskultura hau, asmatuko duzue berehala zer irudikatzen duen. Feliz, eskerrik asko. Eskerrik asko Jose Mariri, hainbeste lore aituta bat lotzatu egiten da, asunen batera izango da tartian, jatu nona lehen eta orain ere bai, hori ez da sekula galdu. Lua galdu nun pandemian, baina apetitua ez. Ezer baino lehen eskerrik asko Jose Mariri, eskerrik asko Zarautzoni, egindako ibilbide guzti honen gatik ez. Gu txikiak ginala ikasi ginun kantu bat, herri jakintza nahi dugu eta jakintza herriarentzat nahi. Eta asmo horrekin ez, hori sartu ziguten buruan, eta asmo horrekin sortu zan Zarautzon, ez, hor dago ez, kontzientzia sortzeko zientzia ezagutza, baina beti giza alderdiak astu gabe ez. Eta hori handi bat da, horrelako elkarte baten horrezko bazkide izatea, hori handiagoa niretzat gainera bertan parte hartu izan aurretik, eta posgarriagoa ere herrian ikustea horrelako mugimendu bat dela, badela kontzientzi bat, badela gogo bat, horrek egiten gaitulako herritarrez. Ez nualen anak esandako gauza asko errepikatzera, baina Danielek erosondo aipatu du, ezagutzarik ez duen herria galtzera doan herri bada. Edo bere buruaren jabe eztan herri bat galduden herri bada. Eta buru jabetza mila alderdetatik irudikatu genezake, baina ezagutza ere buru jabetza da, eta kontzientzia ere buru jabetza da, ez? Azkenean, barruan zerbait baldin badaukagu gure kontzientzia eta ezagutza hori da. Eta tarte txiki bat daukadan ez, eskerrak emanen ituzke zer baino lehen. Jose Marik ondo ipatu du, famili bat badala, ni 10 saltzetako arraia edo 11 edo 200 saltzetako arraia naiz, toki askotan eta nire utzune horiek jasatzen ditun familiari eskerrik asko. Susana eta Olatz hemendia, semea futbolian da, eta eskerrik asko ezer baina lehen. Eta eskerrak aita ere etxekoai. Guk, aita ikasketa asko gabekoa zen, baina ura ingenieri bat zen. Gogoan daukat nola behin ispilua jartzeko trigonometria ariketa bat egin zigun komunean, ondo zentratuta non jarri behartzen esateko. Eta ama, hortxe daukagu, gure ama kazetari izan zen, nahiz eta gero beste kontu batzuten ibili. Eta hor bada, gauzak nola egin erakusteko bide bat, ez? Eta aurreko belaunaldi guzti horri aitortza bat. Gure aurreko belaunaldiak talentu handia zuen ez eta eskola gutxi izan, ez? Eta nik gaur ez da hemen, baina hemen dago, gure aitarekin ikasi nuen zientzia. Gure aitak bazuen zen berezi bat, eta ez da harritzekoa, arreba bat parke eolitako ingenieri izatea, eta bestea molekulen kimikari izatea. Hor badago bide bat, eta gero gauza nola kontatu esan, mamak erakutsi zigunez, eta aitak bazuen esaldi bat, gauzak ondo initzak, inorkezti galdetuko hau egiten zen denbora pasadeken, baina bai hau nola atera dan. Bide hori hor daukagu ez. Eta Zarautzoni hori eskertu, ez? Ezagutzarako joera hori, gauza hori. Eta bi aipamen, euskeraren lehen aipatu da, baina gure izaera bat baldin bada hor dago, ez? Eta hori da, nola egin liteke fizika nuklearra euskeraz? Bi gauza jakin da, ez? Eta denbora askoan esan da, ez? Nik entzun izan dut. Euskera txakurrei eta umei hitz egiteko da. Baina gauza batzutarako ezin da erabili, ez?
eta aukera berezia daukagu. Eta zientziaz eta teknologiaz ari garenez, hemen punta-puntako islariak ere lehen ikusi ditugu, ez? Nazioartekoak. Aprobetxa dezagun zientzia eta teknologia, hizkuntza askotako emanaldiak hemen egiteko, baina euskara ere egon dadin presente beste 1000 gauzetan, ez? Eta gero beste alderdi bat, baina da gizatasuna ez dago Anak aipatu du. Zientzia eta letrak bereizterik. Askok esaten dute, ez ni zientzietako naiz eta gai hori etzait ajola bat ere ez? Hori astakeri bada. Edo ni letretako naiz eta ez dakit abogadoren zenbakia zer den. Beste astakeri bat. Garunean ere, bada brokaren eremua, hizkuntza eta kalkulua era berean dituena. Garunean badira, ariman ere bat behar dute. Eta sortzen ari garen gizarte nahazti honetan, eta nahitan nazten dizkiguten gauzetan, zientziak eta ezagutzak erronka handi bat baldin badu gaur, da gizatasunaren aldetik, gizartera nola ekarri. Neri galdetuko balidate gaur egun osasun zientzietan dagoen erronka handienetako bat, hoietako bat da nola egin edo nola lortu sortuko diren botika berri horiek ordaintzea. Eta ea etikoa den ala ez, hor sortuko diren gauza askotan ordaintzeko aukera izatea ala ez izatea. Baina hori bezala 1000 erronka ditugu eta denei erantzuna giza alderditik eman beharra daukagu. Beraz, zientzian ari garenok eta zabalkuntza horretan ari garenok, eduki beharra daukagu sentsibilitatea eta galdera beti gizarteari begira. Hau da, nik edozen gauza egiten badut ere, beti gizartean duen eragina erakutzi, eztabaidatu eta landu beharko dut. Eta hemendik Zarautzoni dei berezi bat egiten diot alderdi horiek lantzeko. Badaki landu dituela, baina segi dezala eta sakondu dezala hortan. Ze bestela zientzia papera baino ez da izango. Bueno, ikusi ditut nire irakasle izandako batzuk hemen, ikastolakoren bat, Marisa ikusi detorre eta ilusio berezia egin dit. Marisa izan zelako, bai biologiarako eta kimikarako eta gure barruko zen hori antolatu ziguna eta eskerrak emana dizkiot. Ez du batek astu behar sustraiak non dituen eta sustraiak hemen dauzkagu. Eta anak esan dit eta bertso bat ez bukatuko du. Amar urteko ibilbidea, ez tegu ez kontu utza, modu ontako elkarte batek azer nolako laguntza. Bide zabala degu aurrean, aurrera nahi dugu bultza. Gizatasunez landu ditzagun, zientzia eta ezagutza, konpromesua eta ardura, dira herri baten funtza. Konpromesua eta ardura, dira herri baten funtza. Eskerrik asko eta bide luze egin dezala. Bueno, momentu unkigarri honen ondoren, Angel Ertxundiren hitzaldia izango dugu. Angel Orioko Andu baserrian jaio zen, baina Hartzarotik bizi da Zarautzen. Liburu asko argitaratu ditu, azkenengoa pasaden astean, Berberritzen hiztegia. Baina ez dugu ahaztu behar, 2 pelikula ere egin dituela. 16. Aidanez, 1984 urtean, eta Kareletik 1987an. Ez dut hemen bere kurrikuluna aipatuko, burugabekari bat izango zelako. Angelek begirada zorrotza, luma fina eta umorea aberatsa eskaintzen digu bere lan guztietan. Gaur, Anduk bere hiritar begirada eskainiko digu. Zarautzen denok ezagutzen ditugun paseoak, paisaiak, kaleak eta txokoak ezagutzeko aukera emango diguna. Baina argazkia zaratago, bertan bizi diren pertsonen sentimendu, bizipen eta oroitzapenez hitz egingo digu. 10 apunte labur Zarautzen uda batez, hau da bere oparia. Eskerrik asko Andu, gure gonbidapena onartzagatik eta mesedez igo eszenatokira. Arratsaldeon, zorionak emateko
Arratzalde bat da gaurkoa, eta zorionak, 10 urte horietan egin dezuten lanagatik, eta zientziari eta munduaren ezagutzari halako garrantzia eta eskintza egiten ari zera etelako. Zientziliari baten atzean, benetako zientziliari baten atzean, edo barruan, beti dago persona bat mundua hobetu nahi lukeena. Zientzilaria ez da tekniko gutxa, baizik eta barrendik ateratzen zaio premia hori mundua ulertzekoa. Artistegire gertatzen zaien bezala, baina beste modu oso diferente batean. Nik oso gaztetatik estimatu izan dut eta maite izan dut personaia historiko bat, niretzat eredugarria dena, bai esan genezake letretatik eta bai noski zientziatik, eta da Einstein. Eredugarri eta irakurgarria dira, baita irakurle arruntaren zatere bere dietarioak eta bere lan zientziarekin zuzenean zerikusiak ez dutenak. Beraz, gonbidapen batekin hasten dut nire jarduna Einstein ezagutzekoarena. Orain dela urte desente, zela poeta bat, joan zen Madrilera, uda bat pasatzera. Eta uda hartan, zer observatzen zuen Madrilen eta bar, apunte batzuk hartzen joan zen. Eta apuntearekin liburu bat osatu zuen. Liburu aparta, euskeraz, uda batez Madrilen. Denok dakizue zein den Arantzazuko poeta hori idatzi zuena. Nerea askoz ere apalagoa da, eta egin ditudanak dira 10 apunte labur uda batez Zarautzen. Egin zen idaten hemen parte hartzeko orain dela ja hilabete batzuk, eta orduan udan, ez ez esango uda guztia eman dudala lan honetan, baina bai udako kezka nagusi bat izan dudala zer egingo nuen hemen. Ez nuen ohiko gauza bat egin nahi nuen oso barrutik irten dago kontu bat, oso modu personaletik. Alegia, zientifikoengatik esan dudana, persona bat badagoela, baita ere, idazle baten barruan ere badago elementu personal, etiko, eta munduan nolabait zintzo portatu nahi lukeena. Beraz, 10 apunte labur, uda batez Zarautzen. Herri batez, hitz egin liteke historiatik, soziologiatik, ekonomiatik, politikatik, urbanismotik, etnografiatik, zientzia klase guztietatik. Asko dira talaia posibleak. Hitz egin liteke barne muinetatik ere. Hitz egin liteke herriarekin, kasu honetan Zarautzekin, Zarautz honekin, Zarautz on bat lortu nahi genduken horrekin, Zarautzekin izan dugun, eta dugun harreman personaletik. Herriarekiko estimutik, eta herriari ikusten dizkiogun ahulezietatik. Begirada zaindu, entzuten ikasi, ni gorra naiz, baina en fin, entzuten ikasi, esaten duguna neurtu. Esperientzia benetan emankorra da. Denbora hartu, eta herriaz ditugun ideiak, sentimenduak eta oroitzapenak berritu. Pentsatzen jarri, herriak zer iradokitzen, kontatzen, oparitzen digun. Gelditu eta galdetu, ea gure ikuspegiak herri monolitikoa ikusten duen, ala askotarikoa, ugaria, eskuzabala. Pentsatu, herriak zer ematen didan, eta zer eman beharko niokeen.
Herria egiten dugu. Herriak egiten gaitu. Eskura dauzkagu Zarautzen, eta edozein herritan noski, natura eta eraikuntzak. Eskura, historiak utzitako aztarnak, dokumentuak, ahozko piezak. Baina benetan zer dakigu herriaz. Zer entzun eta irakurri dugu hartaz. Zenbat interesatu izan gaitu, herriaren iragana ezagutzeak. Nola markatu gaitu, herriko bizitzarekin izandako harremanak. Zer egin dugu gutariko bakoitzak, herri hobeago baten alde. Zarautzonek bere bide bat hartu zuen. Lehen apuntea. Herria zaintzeaz. Gerta zitekeen Donostian, gerta zitekeen Zarautzen, gerta zitekeen Euskal Herrin. Berden dio, gertatu zen benetan. Pandemia bezperatan izan zen. Hortako kabina baten aurrean, adineko gizon kanpotar bat. Asmatu ezinik, nola lortu autoa aparkatzeko tiketa. Udaltzain bat ikusirik, gizonak laguntza eskatu dio gaztelaniaz. No es de mi incumbencia, erantzun dio udaltzainak errara dotorean. Eta esaio, esadioz, aurrera segitu du, garbi utziz, hortako kabinak ez direla bere ardura. Eszenaren lekuko izan den emakume batek, kabinara hurbildurik, tiketa lortzen lagundu dio gizon edadetuari. Udaltzainak ez du bururi giratu. Izan funtzionario, izan igeltzero, izan txorroskilero, izan langabe, ardura soziala aparkatu liteke? Zenbatetan ez gara izan polizia municipala bezalakoak. Oporretara joaten ez den zaraustar peto batek, herria zaintzen geratu dela esan ohi du espresio polit bat erabiliz. Txantxamoduan esaten da, ateraldi baten antza du, baina herria zaindu espresioak badu bere mamia ere. Esan ez bezala ironia puntu batez. Zue joan zetate, oporretara, baina gu hemen gaude gu herria zaintzeko. Ez gera arrotzak, ez gera arretagabeak. Eta arazorik ezatuko balitz, hemen gaude herriarekin dugun konpromisoa betetzeko. Kontatu dudan anedotako polizia municipalak, sekula erabili ote du herria zaindu espresioa. Bigarren apuntua. Orioko pikok, bi errealekok. Ezagutzen ez duzun toki berri batera bizitzera joan beharra, beti da zaila, eta gehienetan da melankoliaren eragile. Batez ere, 5-6 urtetik gorako ume batentzat, galdetzen duenean, nora naramate. Ume batek, toki berriak ezagutzen hasten denean, atzean utzitako lekuak imaginatzen ditu etengabe, eta konparazioak egiten ditu. 9 urte ditut. Etorri berria nahi Zarautzera. Bi herriak ez daude elkarren urruti. Baina Orio 6 kilometrora doi badago ere, konparazioak egiten ari naiz. Eta lagun berriak egiten hasia naizen arren, atzean utzitako lagun zaharrak ditut gogoan. Nire adin mailako konparazio primitiboak egiten ditut. Baina izatez, nireak ere helduenak bezalakoak dira. Konparazio sozialak, espazialak, estetikoak, linguistikoak dira beren xalotasunean. Emigrazio kontakizun ugarietan aipatzen da, konparazio egitearen erraminta psikologikoa. Bizileku berrian, sustraiak egiteko ainguretako bada. Zer utzi dut atzean, zer daukat aurrean. Udazkena da. Orion, bertako langile gehienei arrantzale edo baserritar deitzen diegu. Zarautzen, langile nagusiki. Fabrika eta atelier asko daude hemen. Eta langileak biziketan joaten dira lantegira. Lanerako erramente bat ematen dute.
Ez da emakumerik ikusten bizikletaz, ez da umerik ere. Zer utzi dut Orion, zer ikusten ari nahi Zarautzen. Orion ez neukan halako konparazio egiteko modurik. Ez bainuen Orio beste herririk ezagutzen. Zarautz desberdina da oso Oriotik. Bertan ez dago vaporerik, ez dago aldaparik, eskailera trama hondirik, ibai eta zubai luzerik. Estrainoa sentitzen ez Zarautzen, arrotza. Bi herrien arteko distantzia laburra izanagatik ere, niretza sekulakoa da bien arteko aldea. Orion eskola bakarra dago, 5 ikastetxe Zarautzen. Ni lasailan hasi naiz, eta sekulako komiki pila daukate irakurgelan, eta liburuak. Kanpai asko entzuten da Zarautzen. Orion, lau apaiz daude. Zarautzen ugari dira apaizak, fraileak eta hermanoak. Eta 2 klaseko monjak. Zarautzen bizi diren gehienak, euskeraz mintzatzen badira ere, desberdin egiten zait euskera doinueratik hasita. Kantari egiten ari direla ematen du. Niretzat ize badena, izeko da Zarautzen. Nire laga utzi. Orion playara joaten gara, eta niri lagun berriek parra egiten didate. Eta bereiek zer esaten dute eta kostara. Hitza bukatzeko erak ere desberdinak dira. Eta zarauztarrek parra egiten diote nire euskerari. Orioko pikok, bi herrialekok. Barra egiten diote nire erreari ere. Orion apenas dago erdaldunik. Erdal komunitatea, emigrantea da parte bat, handiago da Zarautzen. Eta udararen eragina ere alatxu. 3. apuntea. Reina de las playas, playa de las reinas. Udan, Madrileko eta berananteak nabarmentzen dira. Beren farfalla eta handi itxurako distira guztiarekin. Beranante horietako asko aristokratako mendira. Eta txaletetan bizi dira. Eta golf bat dago txaletetatik hurbil. Arrizko eta oholezko esi handiz babestua. Lagunekin berri batik galdetu behar izan diot zer diren aristokratak, txaletak, golfa. Ez dut askorik ulertzen, baina hitzak errepikatu ditu. Aristokratak, txaletak, golfa. Ahoa betetzen zaio, hitzok esaterakoan. Ondo ikasten ari naiz. Playa de las reinas, reina de las playas, deitzen diote hondartzari. Erreginak ez dira noski zarauztarrak. Balduino eta Fabiola ere ez, aristokratak ere ez, salbuespenen bat edo kenduta, txaletak ere ez. Golfean lan egiten duten personak, belarzaintzaileak, kadiak eta zerbitzariak, haiek zarauztarra dira. Presentzia handikiark, 19. mendearen bukaeran jaio, eta 20. mendearen erdira arte irauntzuen. Argustiak eraginak izan ote du, zarauztarren izaeran. Logikoa da, pentsatzea baietz. Pomperia argustiak eragingo zuela menpekotasunen bat. Baote zegoen handiekiko liburuarik. Horrek utzi ote zuen arrastorik. Adibidez, eta nire alorreko kontu bat aipatzeatik, euskeran. Eragizuen aldaketarik. Franko hilberritan, inkesta bat egin zuten, okerrezpanago ziadekok. Kostaldeko herrietako turismoak euskeran eragindako kaltei buruz. Zarauztarrek euskerari eutsi izana azpimarratzen du inkestak, beste herriekin konparatuta. Motiboa ematen duena baita inkesta horrek. Bai gerra horretik, bai gerra ostean, Zarautz omen zen herri euskaltzaldeena. Erreakzioz agian. 4. apuntea. Herri guztiak
liburuak dira zabalik. Aintzat hartzekoa da, Guggensteinek oparitizugun hizkuntzaren deskribapen ederra. Edozein hizkuntza irizar bat konsidera daiteke, kaletxoen eta plazen labirinto bat, etxe zahar eta berriekin, eta sasoi desberdinetan, elkarri itxatxitako etxeen zati desberdinekin. Eta horren guztiaren jiran, aldiri berriak, kale zuzen eta erregularekin, eta etxe uniformeekin. Garai bateko alde zaharrean, sasoi desberdinen, esperientzia historikoen, mendez-mendeko gustu estetikoen, gerren eta egoera ekonomikoen zantzugak. Hautsak eta ezetasunak lizundutako bazterrak. Kolore eroriko hormak, belarrak hartutako teilatuak ere bai. Zarautzera etorri nintzenetik, material berriekin jasotako zenbat etxe ikusten dut. Eroso itxurakoak, gaur-gaurkoak, garai hartakoan noski, baina denboraren galbaeak ematen duen nortasunik gabeak oraindik. Zer esaten digu panorama berrituak? Gai algara arkitektura desberdinen izkera ulertzeko, azken mende erdiko aldaketak izendatzeko, pazientzia izateko. Orion ezagutzen nuen liburutegi bakarra, bikaria horrena zen. Dena, liburu erlijiosoz joseia. Zarautzen aldiz, 3 liburu denda zeuden. Txikiak, bai, baina 3. Batean, Martiaren imprentan, 6 ibarraleko liburuak bakarrik saltzen zituzten. Garronean, azken nobedadeak. 3. Pepita Zerbanek poesia ere saltzen zuen bere tabako dendan. Bietan nintzen ni afizionatua, irakurtzen eta erretzen. 3 dendetan ez zegoen euskarazko libururik. Zarautzen, biblioteka literario bat zegoen frantziskotarretan, eta igandetan zabaltzen zuten. Prestamoen hartzen ziren liburuak, eta asteari aste, 10 hartzen genituen eratik, haietako batzuk irakurtzen dituen amak gomendatuta edo estraperloan. 5. apuntea. Itsasoan urak handi, murgildu nahi dutenentzat. Lourdes Iriondoren eta Xabeleteren hitz horiekin hasten da, konpromiso sozialari buruzko kanta ezaguna. 2021 artean pandemiaren garaian, burdinazko plaka handi batzuk jarri zituzten herriko hainbat estolderien ahotan. Mezu bat daramate. Itsasoa hemen hasten da. Mesedez ez bota ezer. Kanpaina bat zen, esanez, kalean botatzen ditugun zigarro eta zakarrak itsasoa doazela. Herriaren azpian itsasoa. Gaur egun, urak ez du malekoitik askoz gorago egiten marea zakarrenetan ere. Lurrazpian daukagun urari dagokionez, depositu erraldoi bada. Eta orain urte batzuk, udapartean, herriak jendez gainezka egiten zuenean, urez baitzen etxe guztietara iristen, lurra zulatu eta bomben bidez ateratzen zuten. Baina noan atzerago. Orain 70 urte, ni ona etorri nintzenean, Oriotek etorri berri, herriko plazaraino iristen ziren olatu mingainak eta baita txerrikalera ere. Natura, itsasoa bezala, ez da beti berdina, beti berritua baizik. Gizakiok asko aldatu dugu ingurunea, tamalez ez beti onerako. Fenomeno naturalek eragindako kalte ez gainera, guk naturari eragindakoak ordaindu behar izaten ditugu. Gero eta sarriago, gero eta katastrofe handiagoen eraginez. Baina abisatuta gaude, itsasoa hemen hasten da,
Eta atzerago ere bai. Urdalen eta aldean eta txirlak bezalako bi balboen, zaila egiten zaite esatea, aspaldik hasi nuen izbat, bi balboen eskol fosilizatuak aurki omen daitezke. Zorionez, itxasoak badaki bare-bare egoten, bat ere zimurri gabe. 8-9 urteko ume bati entzuna orain urte dezente ondartzan. Pistina infinito bat ematen du. Ume batek ze percepzio dut, ote du infinituaz. Seguru asko, heldu aroan izango duena baino poetikoagoa, eta aldi berean errealistagoa. Gero, urteak aurrera, umeak atzean utziko ditu haurtzaroa eta sorpresen piscina infinitua. Lana, denbora eta dirua bezalako konsiderazio praktikoagoen amarauna ezagutzen hasiko da. Plastikoak, zigarroak, fabrikak hondakinak, erosi berri dudan autoa. Piscina infinituaren etorkizunak asko kezkatzen hau, bai. Baina eguneroko bizitza hain da kontraesankorra. Piscina infinituaren errez aurre, hemen Zarautzen, desertu txikia dago. Ume batek asmatu ematen du espresio horrek ere. Eta bertan, gizon edadetu bat ikusi izan dugu, aulki bilgarri batean eserita, pintura oial baten aurrean, itxasoari begira Getari aldera. Egunero pintatzen du gauza bera, perspektiba beretik. Baina egunak eta argitasunez dira beti berdinak. Pintoraren tempua ere ez da beti berdina. Eta itxasoaren aldartea ere ez. Ondo zioen Paul Valéry poetak. La mer, toujours recommence. Itxasoa, etengabe berritua. Zer lortu nahi ote zuen denok mendi deitzen diogun pintoreak. Zer bilatzen zuen Inigo Ormazabal pintoreak bere marinekin. Materialki ezer gutxi. Sosak ez ziren bere motivazio nagusia. Denbora, argia, begirada. Egunero, momentu batetik bestera, etengabe berritzen zen haien lana itxaso ezala. Berritz etengabe hori agapatzea da margolariaren interesa. Bizitza ulertzen saiatzeko modu bada. Espirituala gaur gutxi erabiltzen den hitz batekin esan da. Mendik, badaki, bera dagoen tokia, desertu txikia deitzen duguna, urte gutxi barru desagertuko dela itxasoak irentzita. Bere ikuspuntua ere, egunero berritutako begira da, mendiren heriotzarekin desagertu zen, baina haren kuadroak ez. Lekuko izan ditugu, orain hilabete batzuk Sanzenean. Iaz, Ormazabale marinak ikusteko aukera izan genuen Zarauzko 3 aretotan. Mendik eta Ormazabalek ez zekiten etorkizunak zer egingo zuen beren lanekin. Baina goizero bezala, mendi desertu txikira jaisten zen, aulki bilgarria, pintura, koialak eta kuaderno eskuetan eta besapeetan zituela. Eta egunero bezala, Ormazabalen ere bere estudiora jaisten zen. Eta beste kuadro klase askoren artean, bere marinek piscina infinituaren mugetaraino iristea zuten helburu artistikoa, eta gu halaxe eramaten ginturen. Naiz ondo jakin ez zuela utopia hori lortuko. Burutik eginda zeuden biak. Gizaki guztiok sentitzen dugu, gutxi asko, materiaren erreklamoa gainditu eta infinituaz galderak egiteko premia gure barneko piscina infinituan. Seigarren apuntea. Pagoeta eta itxasoa. Mari eta 3 olatuak. Berriro igo nauzuen hemen dira, oroigarri zaharrei maitez begira. Lizardiren hitza dira.
Mendire igo da poeta, oroigarri zaharrak, bere paisaia maiteak, gozatu nahi ditu berriro. Leku jakin batetik ikusten den lurralde eta zerualdeari deitzen diogu paisaia. Gure begiradari gabe ez dago ikuskizunik, ez dago paisaiarik. Pasakintezke haren ondotik bere edertasunaz jabetu gabe. Gure begiradak, gure arretak, gure senak eta memoriak sortzen dute paisaia eta gozamen bihurtzen. Paisaiak gure baitan dira pasaia. Zion Fernando Pessoak. Paisaia gozatzen duenak nekez botako du lata bat mendian. Ez dizu ibairik izikinduko, ez du itxasoaren susurloa isilduko motor zalapartatxu batekin. Natura hain de intimua eta aldi berean hain da denona. Begiratu, entzun, usaindu. Pausoak eta paisaiak gozatu ibiliaren erritmoak. Nik nire poema gehienak paseatez idazten ditut. Hala zioen Claudio Rodríguez poeta zamorarrak. Madrilen bizi zen, Zarautzen pasatzen zuen uda. Poema bat baino gehiago ditu, hemengo portuaz eta itsasoaz. Pausoari pauso, erritmo bat lortu, eta erritmoa imitatuko dituzten hitz egokiak bilatu. Poeta gelditu eginda Petrilaren aurrean ontziei begiratzeko. Hay marea baja, bonanza, y el yodo en cada hebra, donde el sudor de manos, entre el olor de las escamas, ciñe el rumbo y el silencio del salitre. Juan Zemende hasieran, artean golfzeleirik etzegoenean, itsasoak pagoetari begiratzen zion, pagoetak itsasoari. Gure mendi guztietako mari, sarri etortzen zen Anbototik pagoetara, eta pagoetatik hondartzara, itsasoa ikusteko hurbiletik. Arratsalde gris batean, guztizko izua eragiten omen duten gure tradizioko 3 olatu ikaragarri omen zetozen urrutitik. Tragedia zekarten 3 olatuek. Zer zetorren ikusirik, marik alerta dei egin omen zien arrantzalei olatuak suntsi zitzaten beren arpoiekin. Diotenez, marik horrela zabatu zuen herria hondamenditik. Ordutik, galerna egunetan, mariri dei egiten omen zioten arrantzale zarauztarrek. Fortunaz, Zarautzen etzaigu non paseatu apalta. Bide lasaiak dira guztiak, baketsuak, norabide guztietara eramaten dute eta gure burutazioe baretzen. Baina Zarautzen egilitezken paseo ederrenen artean, bada bat, gozatzerik izan ez duguna ia 100 urtez. Juan Zemende hasieran, 1917an, Madriletik etortzen zen hainbat aristokratek golfa sortu zuten hondartza aldeko duna belartxoen gainean, eta laster jaso zuten halaber oholez egindako esi altu bat ere. Hondartzainara ere iristen ziren pilotak ez galtzeko nunbait. Herritarren gandik distantzia mantentzeko ere bai seguru asko. Kontua da, Zarauzko paisaiarik ederrenetakoa, ederren ez bada, lapurtu zitzaiola herriari 100 urtez. Golfa sortu zenetik, ia gaur daño. Garai bateko zarauztarrek, mariren aukera paregabe bera zeukaten itsasoa eta pagoeta hondartzatik ikusteko. 20. mende hasieran, aukera paregabe hori kendu zitzaien orduko zarauztarrei. Galdu zuten zarauztarrek. Lesirik gabeko pasealeku berria estrenatu nuenean, estrenaldi ofizialaren ondoren handikan pare bat egunetara,
Sumindura eta emozioa, biak batera sentitu nituen. Mende osoa zeraman Zarautzek, halako edertasuna, halako altxer ez materialak osatu gabe. Begiratzen nuen itxasora, begiratzen nuen pagoetara. Ez genekien ohartzen, oholez immortal itxusiak lapurtzen zigun altxor paisajistikoaz. 7. apuntea. Progresuaren trenbidetik. Trenaren erritmoa markatuz, egiten du bere bidea, Lizardiren bultzileiotik poema nagusiak. Oi lur, oien elur nerea, ogoizen beparregoz ezarnea. 1885 inauguratu zuten Zarauzko tren geltokia. Te hilabete bat gora, hilabete bat behera, Lumière Ranaiek La Rive d'un Tren pelikula estrenatu zuten. Progresua zen orduko bandera. Zarauztarrek ere pozik txalatu omen zuten trenaren sarrera herrian. Salbuespen bat. Santa Clarako mojak. Protesta egin zuten eta baita beren desadostasuna helarazi ere Madrilera. Mojen desadostasunaren motiboak zenbat ote zeukan progresuaren ideien kontra. Ez dakigu. Baina espirituala zen emakumeaien protestaren muina. Zeren beren bizitza kontemplatiboa ondatuko omen zuen trenaren burrundak. Horra, Madrilera jo izanaren arrazoia. Nola nahi ere den, trena Zarautzen sartu zenean, inork usainduko ote zuen tren txalotu berria iritsiko zela herria ila bitan banatzera. Trenbidearen itxasaldean zegoen ia urbanizazio guztia, salbu monjen konbentuaz gainera, baserri batzuk, lantegiren bat, etxeren bat, baratzetako hainbat txabola. Baina bizilagunak ugaritzen joan ala, herria zabaltzen hasi zen trenbidearen mendialdean. Herria desberdintzen ere hasi zen sozialki. Hori guztia pasatu zitzaidan burutik, orain hilabete batzuk, geltoki berria inauguratu zutenean. Ikusita, geltokiko sarreran orain geratu den espazio lasaia, hondartzara bezala mendialdera zabaldu dela, pentsatu nuen, eta pentsatzen dut, herriaren bi parteak ez direla ordutik hain bi parte. Nago, espazio berri zabalak arnazgune berria eman diola herriari. Hurbilago, elkartuago daude kaleak eta auzoak, puntu neuralgiko baten norabide guztietan. Trenbideak hor segitzen du jakina, baina herriak beste aire bat hartu du. Eta paradoxa badirudi ere, orain gutxi arte, mojen komentuen izan denak eta haien propietateak, eta bertako inguruneak badute baita ere zerikusirik miraritxo horrekin. 8. apuntea. Begirada eta perspektiba temporala. Indarkeriaren garaietan, aholku edo bat eman zidan lagun batek. Ez zakeiegi pentsatu, lasaiago bizikoiz. Bizitzari eta zure konpromisoari nola begiratzen diezun eta gertakariak zer nolako distantziarekin hartzen dituzun. Denon doaina da pentsatzea. Denok dakigu pentsatzen. Areago, bizitza munduan egoteko modu bada, personala, bakarra. Konpromiso bat dugu geure buruarekin, konpromisoa urkuekin, konpromiso naturarekin, mundua ere deitzen diogunarekin. Pentsatza da, konpromisoa sendotzeko gure erreminta nagusia. Perspektiba hartzea eta ikusten edo entzuten edo irakurtzen dudanaren aurrean, iritzi personala osatzen saiatzea. Askatasunaren manifestazio bada pentsamentua naiz eta oso barrukoa izan.
Denok bilatzen dugu urkoaren itzala, arrazoi emango didana, baina ez badut nire kriterioa lantzen eta zorrozten, errazagoa da pentsatu gabeko trampen eta zalaparten sarean erortzea. Iraganari begiratu bai, baina etorkizunaren perspektiba egokia bilatzen eta egokitzen joateko. Bederatzigarren apuntea, jabukatzen ari naiz, argazki bat zuri beltzean. 2006an, 3 zarauztar joan ziren Ekuaderreko Esmeralda probintziara. Motiboa, urik ez zuten hainbat herritan, eta lurrazpitik ura ateratzen joan ziren eta iturriak jartzera. Ordura arte, emakumeek ordu erdi ere egin behar izaten omen zuten erreka ondo bateko arraskara joan eta etxeko arropak garbitzeko. Exito bat izan zen zarauztarrena. Eta handik urtebetera, bertara itzuli zirelarik egindako lana zertan zen ikustera, erregeak balira bezala hartu zituzten esmeraldatarrek. Festaren erdian, emakume bat inguratu zen zarauztar baten gana, eta esan zion ia AAPK. Oso eskertuta gaude egin zen dutenarekin, nola ez? Baina orain, emakumeok ez daukagu aukerarik gure arazoak elkarri kontatzeko. Orain gutxi, Zarauzko Eskol Jaien mendeurrenean, garai hartako argazki askoren arteko batek Esmeraldako emakumea gogorarazi zidan. Argazki zuri beltz batean, Zalbideko arropa argazka publikoa. Errekaren ondoan txukun inor gabe. Argazka publikoa baztertu zutenean, labadora nagusitu zirelako, gure amei eta gure amonei ere elkarren artean hitz egiteko premia ondatuko zitzaiela pasatu zitzaidan burutik. 10. apuntea. Zarautz Ekuadorren, Ekuador zarautzen. Bat da mundua, bakarra. Talmud liburu juduak hala dio, Bibliako bersio ezaguna altatuz nire gusturako, eta edertuz. Humanitatea familia handi bada. Adan eta Ebaren gandik jaio den familia handi zabala. Jainkoak bustin pixka bati atsegin eta Adan sortu zuen lehendabizi. Gero, Eba sortu zuen Adanen saietxarekin. Olain arte, Biblia bezalako bertsioa da, hitz bat gora berak. Jainkoak munduko parte askotatik jaso zuen bustin hura. Horrela, gizaki guztiok etxean bezala senti gaitezen munduko parte guztietan, eta mundua guztion etxe eta ostatu izan dadin. Ez dago fededuna izan beharrik, hitz ederrok gure baitan gozatzeko. Mila esker. Bueno, mila esker handu, itzaldi zoragarri honengatik. Eta orain galderak egiteko aukera izango duzue. Tartetxo badaukagu galderak egiteko, hasi que ea norbait animatzen den. Zerak galderak baldin badaude, galdera egiten duenari eskertuko nioke mikrofonok izango dira, ez? Bai. Eskertuko nioke hurbiltzea, zer nahiko gaizki entzuten dut eta garbi... Nik emango mikrofonoa, ez kezkatu. Eta ez dago behartuta galderak egitea, Bueno. Bai.
nik galdera edo komentario bat, Anduri, zer baino lehen eskerrik asko, hain lan polita egiteagatik eta gurekin banatzeagatik, ikaragarri gustatu zait. Ezagutu dezu Zarautz, guain 60 urte, gaur egungo izaera, nolako Zarautz irudikatu nahiko zenuke hemendik 20 urtetara? Ez dakit, behin alkate jaunari plantatu nion kontu bat eta berak ere ezagutzen zuen hori, kanpotikan etorri izan den jendea ona bizitzea, bate paino gehiago du sensazioa, lagun batzu baditut, sensazio hori bizi izan dutenak, eta badaki jende gehiago ere badala, Zarautz, kanpotik etorritakoekin, eta ez nahiz esaten ari kanpotik nezakito urrutitikan eta bar, da probintzitikan etorritako baldin badira ere, zer nire kasu honetan, kontatzen ari nizan kasu honetan, azpitiaga dira, hori kontatu zidatenak. Eta da, Zarauztarrak ez dote diran eta ez dote garen, zer ez alperrikan dara matzat hemen 60 eta piko urte, ez dote geran arrotz, edo hotz portatzen kanpotik datorrenarekin. Nolabait oso diskretoa bagina, edo gure mundu bat nausotoa bagenu bezala, edo kanpotik datorrenekun jendeari ongi etorri natural bat egiteko. Eta nesatez zidaten lagun horiek nola erabili behar izaten zituzten estrategia batzuk soziala batean apuntatu, ez dakit elkarte batean eta jendearekin pixkat harremanak izaten dela jakiteko. Ez dakit hau egia dan ala ez, baina interesantea litzateke gaur benetan nolako garen ezagutza, nolabait alako ezagutza psikologiko bat egitea, orain aurreratzen joateko ni hemendik 20 urte nolakoak izango garen. Nahi honuke hipotesietetik abiatu baino zerbait realagotik. Espero dut, dana ala, dudarik gabe, Zarautz onago izango dela. Eta ez orain Zarautz txarra delako, on ez dalako. Baizik beti asmoa, etorkizunen asmoa beti gauzak hobere egitea baita. Bestela alperri gaude munduan, asmo hori ez baldin badegu. Galdera gehiago? Ez badago norbait gehiago ez? Ez badago galdera gehiago, jarraitu egingo dugu. Mila esker Andu, zure hitzaldiaren gatik. Ekitaldiaren bukaeratik gertu gaudeia da, eta ekitaldiari itxiera Juan Ignacio Perezek emango dio. Juan Ignacio, Zientzia, Unibertsitate eta Berrikuntzako sailburua da, eta bi aldiz egonda gurekin Zarautz honen. Lehenengo aldian, 2016an izan zen, Zarautzen Zientziaz Blai ekitaldian, eta bigarrengo aldia pandemia betean. Mila esker, Juan Ignacio, gaur gurekin egotagatik, zurea da hitza. Lehenengo eta behin eskerrik asko gonbidatu nauzuenei. Idatzi zenidatenean, esan zenidaten oso lanpetute biliko nintzela, eta orduan bideo bat bihal nezakeela nire hitzekin, nire agurrekin. Nik ez dut balio bideo baten aurrean jartzeko eta bideoari hitz egiteko, oso gaizki ateratzen zait. Eta ikusten dudanean beti damutzen naiz, eta lehen konpromiso bat hartzen baldin badut, bideo baten, kamera baten aurrean zerbait grabatzeko, eta gero ikusi ondoren bidali behar badut sufritzen dut. Orduan, esan nahiago dut, ara joatea eta hitzak bertatik esatea eta handik agurtzea ez. Oso labur esango dut, Zarautzon
bezalako elkartek egiten duten lana oso garrantzitsua da, eta hemen ematen diren hitzaldiak oso garrantzitsuak dira. Itxiko dut hau 3 ideiekin, zergatik diren garrantzitsuak. Bueno, alde batetik ezagutza gizarteratzen delako, hori biztan da, hori da oso biztakoa den eragin bat, hemen egiten denaren eragin bat. Eta ezagutza gizarteratzea oso importantea da, hiritartasun demokratiko baten oinarrian ezagutza egon behar duelako. Hiritarrak gara guztiok, baina eta teoriaz sistema demokratiko batean bizi gara, baina benetako demokrazia gauzatzeko ezinbestekoa da herritarrok hartzen ditugun erabakiak ondo funtsatuta egotea, eta hori lortu ahal izateko ezagutzak ematen digu oinarria. Noski, ezagutza toki askotatik eta eragile askotatik eskuratzen da, ez bakarrik hauek bezalako hitzaldietatik, baina hitzaldi hauek oso importanteak dira. Batez ere, azken aurkikuntzak eta ikasi ditugunak azken gauzak plazaratzen direlako. Beraz, hau da lehenbiziko ideia. Bigarrena da, ekitaldi hauen bitartez, ezagutza gizarteratzeaz gain eta gizarteratzean ikusgarri egiten dela. Hau askotan gutxitan konturatzen gara honen garrantziaz, baina oso importantea da ezagutza espazio publikoan jartzea. Divulgazio zientifikoan ibili garenok egiten dugun lanaren ondorio nagusietako bat eta segurazki eragin handienetako bat horixe da, ikusgarri izatea. Ikusgarri izatea zeratik da importantea. Ikusten ez dena baloratzen ez delako, ikusten ez dena maitatzen ez delako. Gogora esazue Bildozkien isiltasuna filmea. Oso mezu argia zen ura. Eta eguneroko bizitzan ere hori egia da. Ikusten ez dena ez da maitatzen. Ez bada maitatzen, herri agintariek ez dute babesten. Ez dutelako pizgarririk babesteko, edo gutxiago babesten dute. Beraz, mekanismo bat da, ezagutzari garrantzia emateko eta horren ondorioz agintariek alegina egiteko edo egiten jarraitzeko. Eta azkenik, hemen atera da, gaia atera da, zeharkako modu batean, baina ideia funtzean berdina da. Era honetako ekitaldiak egiten direnean, hitzaldiak eta honelako jarduerak egiten direnean, komunitatea egiten da. Honek ematen dio, pertsonen multzoari ematen dio komunitate izaera. Elkarrekin egiten diren gauzek ematen diote izaera komunitateari. Eta horri esker, zentzua ematen diogu munduari, eta ezagutze eta zentzua ematen diogu gure ingurumenari. Horregatik ere oso importantea da. Beraz, hiru horiek dira hemen egiten denaren ondorioak, eta horregatik esan dut oso garrantzitsua dela hemen egiten dena. Nik honela bukatu nahi dut, hori bakarrik esanez, eta noski 10 urte bete baldin badira, ez 10, askoz ere gehiago bete daitezela hemendik aurrera ere bai. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Juan Ignacio. Iritsi gara ekitaldiaren bukaerara. Eskerrak eman nahi dizkizuegu, gaur hemen gurekin egoteagatik. Eskerrik asko baita ere hizlari guztiei. Ezin ditugu ahaztu Zarautzeko udala, Pagoa Lore Denda, Anfora eta Jakartza urte hauetan zehar eman diguten laguntzagatik. Eta, noski, nola ez, bukatzeko eskerrik asko zuei, Zarautzeko herriari, zuen laguntza eta babesa gabe Zarautzon ezinezkoa izango zen, beraz, mila esker eta etorkizunean gurekin nahi zaituztegu. Mila esker guztiei.